Durangoko azoka neurgailu egoki alda euskal kulturak bizi duen olakoa juzgatzeko. Edo atrebentziaz eta ez dezala inor gaizki hartu. Erromeriatik gehiago dauka kulturatik baino. Nerea Mojika. Nik esango neuke euskal kultura guztia ez dagoela Durangon egun honetan. Euskal kultura Durangoko azokan agertzen dana, baino gehiago bada, hori batetik. Nik uste dut termometro bat badala, hori ezin dugu ukatu, baina igual ez da termometro zientifiko bat, horretarako neurketa ero adierazle zehatz batzuk erabili beharko genduke ez, eta ez dut uste erabiltzen ditugunik. Baina ezin dugu eskutau, nire ustez, erromeria, zuk esan dozu, erromesa dia zati baten, euskal kulturaren erromesak izaten gara Durangora gatozenok, baina aldi berian ez da bakarrik hori, zeo zer gehiago badago Durangon. Beraz, euskal kultura guzti ez dago bertan ordezkatuta, baten bate pentsarezake, beraz, han izaten den arrakastaren egoera baino hobea duela euskal kulturak, ala termometro horrekin euskal kultura duen temperatura zehatz mehatz neurtu daiteke, Luis. Bale? Bueno, nik uste dut Durangoko azoka dela euskarazko kulturaren eskaparate bat. Eskaparaterik importanteena, dudik gabe. Baina baita ere dudik gabe euskal kultura osoa eta gutxigoik ere ez dago Durangon. Euskal kultura zerbait aberatsagoa da, anitzagoa da, importanteagoa da, Durangon agertzen den kulturaren parte hori baino. Gauzak ez dakit historikoki horrela suertatu dira eta poliki-poliki, pixkanaka-pixkana, euskarazko kulturaren parte bat, parte handiena, han dago, hori ezin okatua da. Kulturaren beste parte handi bat falta da handikan. Hori interesante litzake zergatik den jakitea o zergatik den gogoeta egitea. Hori aztertuko dugu, zer den euskal kultura, zer den ez den euskal kultura, baina euskal kultura bertan dagoena dagoelarik ere, neurgailu egokia da, gero urtean zehar ikusten dugun aztertzeko, Jasone, Aitor, nahi duzuenak? Niretzat neurgailu bat da. Eta egokia, Jasone, eta egokia? Bueno, nik uste dut baietz. Nik uste dut Durangoko azokak dauzkala 3 zutabe, oso importantiak kulturan, orokorrian, ez? Alde batetik da merkatu bat, industriakor mugimendu altu bat eukitzen da, eta hori importantia da, kontsumoa importantia da. Bestetik plaza bada, eskaparate bat, eta gainera eskaparate horretan egileak, sortzaileak ere badaude. Orduan, kontsumitzailean zat, importantia da, sortzailea ezagutzia, aurrez aurre eukitzia, berakin, bestakit berba batzuk itxia, eta bestetik nik uste dut, dala plan bat, erromeri ipatu duzu, eta niretzat oso importantia da, euskaraz plan bat itxia, ez? Jendia joaten dagoen pasa, joaten dago izpasa, itxen du, ondo pasatu, divertitu itxen da euskaraz. Euskal kulturaren Durangoko azokaren aitzakian, eta niretzat hori ezinbestekoa da. Tesa, Arkaitz? Baina jende hori nun dago urte osoan zehar. Ze atzo esaterako, Emanelia izan genuen Gasteizen eta 100 persona etorri ziren, ez? Eta segurazki Gasteizen, euskaldun gehiago atzerkia gustatzen zaiona, eta iruditzen zait hori erromeri puntu hori daukala, ez? Eta biltzeko leku hon badala, baina zergatik ez urte osoan zehar, ez dakiz zergatik. Jendea ez dan gero antzerkira etortzen, esate baterako. Zergatik? Nik uste dut Durango gaina espazio simboliko badala. Osea, hori baino kontzeptu hori, zuk esaten dozun hori egizia da. Badirudi hortik kanpo oasi badala, norbaitek esaten dauan moduan. Baina egizia da, nik uste dut guk gozatzen dugun guzti hori, 4 egun horretan gozatzen dugun hori, urte osoko lan baten emaitza da. Eta guk suerte hori daukagu guztia bilduta, konzentratuta izatia. Baina izatez urte osoko lan hori dau, bestela ez genduke zer. Lan osokoa bada eta antolatzaileak zalantzarik ez da, urtero izugarrizko arrakasta izaten du, jendetza izaten da, salmentak onak izaten dira eta bar, eta horren bestez gozatzea normala da, baina Tesak esan duenaren aritik, edozeinek Durangoko azoka ikusiko balu, lehen esan dudana, izugarrizko oparotasunean bizi garela pentsatuko luke, eta oparotasunean bizi algara. Laura, euskal kultura oparotasunean aldago. Bada termometro bat Durango, baina batez ere da enblema bat, erresistentziaren enblema. Eta bere arrakastan neurrendi batean izan da, hain zuzen ere,
simbolizatu egiten duelako garai batzuetan euskal kultura zeharo txokoratuta eta baztertuta zegoen garaian nola lortu duen aurrera egitea erresistentziaren sentimentu hori daukalako. Eta nire ustez Durango bihurtu beharko litzateke berpizkundearen enblema, eta ez bakarrik erresistentziarena. Zein da arazoa? Arazoa da, ez dakidala ze puntutaraino erakundeek sinistu egiten duten horretan, eta datu bakarra emango dut. Bime antolatu da aurten, 2 eguneko ekitaldia da, ez 4 Durangon bezala, eta 6 aldiz diru gehiago jaso du Bime horrek, hau da Bizkaia Music Experience, International Music Experience horrek, 6 aldiz diru gehiago jaso du erakundeetatik. Orduan, nik ez uste dut erakundek benetan sinistu arte kultura ez dela bakarrik konsumo pribaturako elemento bat, baizik eta herri baten identifikaziorako eta nortasunerako elementu garrantzitsua, alperrik miseriaren banaketa egingo da, Durango jasoko du diru apurra, eta bitartean 1,5 milioi euro eramango du Pime horrek, 2 eguneko musika jaialdi bat antolatzeko. Arkaitz, Luis. Bai, debatea zabaldu behar dugu, iritzi desberdinen baldin bada bintzat, bakoitza bota bezala berea. Laurak esan duenaren aritik ez da, nire lekukotza egingo dut hemen. Ni lehenengo aldizko nintzen Durangoko azokara 1970 urtean. Urte asko dira, badira 40 urte badira. Azoka berak 49 Gero urtero joan nintzen urte askotan, nintzen editore bezala, editore bezala, zintzo joan nintzen urte askotan Durangora. Eta urte batean esan nuen nahikoa da, gehiago ez nator nionea. Zergatik? Gogaigarri egiten zitzaidan. Eta zergatik, hain zuzen, Laurak errebindikatzen zuen espiritu horregatik, erresistentzia espiritu horregatik. Nik uste dut, euskal kulturak aske behar duela behin gozizan, sentimentu martirial horretatik. Eta ni benetan ikusten nuenan gerotareago politizazio nabarmen bat zegoela eta sektarizazio nabarmena, eta nik esan nuen, nik hemen ez dut ezer pintatzen da. Enez gehiago jun Durangora. Hori da nire lekukotza apala. Agian zerbait esan nahi du horrek edo ez dakit. Baina hori da nire gogoeta. Maria Jesus, Arkaitz? Nik pixka bat erantzunez azerako galderari ez. Termometroa niretzako ere bada, termometro bat. Eta usten dut gaina gure egutegietan baduela bere tokia eta euskara eta euskal kulturaren inguruan mobitzen geanak edo zerbait sentitzen dugunak, akaso urte baten ez geha jungo, 1000 arrazoi egon daitezke, baina beti daukagu referente bezala, eta haren inguruan sortzen den informazioa irakurtzen dugu, eta askok urteko erosketa nagusiak bertan egiten ditugu. Zergatikan ez, galdetzen zuen terek, zergatikan ez urte osoan horrelakoak, ez? Nik usten dut, kultura konsumo jarraia, ezin degula pentsatu hain, ez dakit, mundu guztiak konsumitzen duen zerbait danik. Edo ez behintzat guk kultura edo euskal kultura bezala nik ulertzen dudana. Musika klasikora juten maldimagea, Donostin egoten dien konzertuetan, ez da berdin musika 15 aldian juten dan jendea edo urtean zehar juten dana. Azpeitin, eta tere badaki, antzerki topaketak daude, eta garai hortan aretoa bete egiten da. Urtean zehar ipintzen maldima dezu beste ekintzaren bat, beste antzerkiren bat, jendearen laurdena ez da jungo. Ordu nik usten dut gure buruan ere badaukagula Festibale Romeri zentzu hori gure ganatuta kulturekintzarekin batea dagoen gizarte harreman sozial horrekin lotzen deguna. Eta bestela, gure konsumoa askoz pribatuagoa da, liburu bat irakurtzen, musika entzuten, edo noizbehinka beste zenbait ekitaldira joanez, ez? Baina hala eta guztiz usten dut, Laurak esan duen bezala, ukaezina dela bere momentuan izan zuela resistentzi zentzu hori, eta gaur egunean hori baino gehiago dauka, nire ustez behintzat, zabalkunde, eskaparate, eta oso importantea baita ere, egun pasa euskeraren inguruan gozatzea jutea.
nahi baldin badegu euskera, euskal kultura gure ganatu, ezin da esfuertzo bat izan. Gozamena izan behar du. Eta Durangoko azokak nire ustez hori badauka.